Biak izan dira gure ideien autopsia denak. Elefanten amnesia guztia, ortografia garbizaletan. Nekea begietan, baten ikusteko anteojoak jantzita. Eta hiek eustea, beste egitekorik ez euren belarriak. Hauek dira hauek dira finean. Kalteak kamerez josita daude kaleak, halakorik ez galdeketetan. Ikararen koordenada berriak Europa zarreko eskoldetan. Emaitzak, sinezkaitzak, silogismoen olketa ilunak. Hori alde, egauzi